Gaurkoan Eskola Musicera gerturatu gara, aitzaki berezi batekin, izan ere aurtengo gabonetan musikal bat estreinatuko dute Orkonpontx elkartearekin batera. Musikal honen izena Oparirik gabeko gabona da, eta proiektu honen xehetasunak eta detaile guztiak ezagutzeko gurekin kameraren aurrean dauzkagu Dana Herriaino alde batetik, Eskola Musicetik, eta berarekin batera Joanes Etxebeste Orkonpontx elkartetik. Beraz, lehenik eta behin konta iguzuen, nolatan bururatu zitzaizuen musikal hau sortzea edo proiektu hau sortzea? Nire aitaren ideia izan zen berez. Etxean geundela, bururatu zitzaion, ideia ona izan zidekela, umeentzako edo familientzako ikuskizun bat sortzea. Agian musikal bat edo antzerki bat edo, ez zeukan zehazki, zer egin nahi zuen, baina bai helburua. Sortu nahi zuen proiektu bat, irungo jendearentzat, haiek gozatzeko eta familiak juntatzeko. Eta orduan, ni pentsatzen jarri nintzen, eta esan nun, agian badago pertsona bat gonbidatu dezakeguna proiektura, eta, gainera oso papel garrantzitsua hartuko duena. Orduan, Joanesi deitu nion eta proposatu nion berak idaztea gidoia. Azkenen Pontx paiazoarekin hor dabilerako ikuskizunak egiten, bere elkartearekin, gauza pila batetan. Increíble esta chica. Deitu nion eta baiezko zidan. Urtarrilean hasi ginen bilerak egiten, eta pixkanaka gure proiektua eraikitzen joan gara, Irunen estrenatu arte. Izan da pixkat, lan gogorra nire kasuan edo erronka pixkat berezia, nik Dana Helenagotik ezagutzen nuen, baina deitu ninduenean proposamen horrekin, izan zen pixkat, nik orain beste lantalde batekin lan egin behar dut, beste gai batentzat, beste ikuskizun bat montatu, eta beste proposamen bat eraman. Niretzat ez dena, nirea ez dena, beraz, erronka polita, baina oso pozik baiezkoa emana, eta hementxe gaude. Horixe da, estreinaldia abenduaren 12an izango da, okerrezoa nago, konta iguzue, aurreratu iguzue pixka bat zer ikusi ahalko den bertan? Ikuskizun horretan, niretzat ikuskizun borobila da, familian ikusteko eta gabon giroko ikuskizuna da, dudarik gabe, musikala izanki musika ez da faltako, baina egia da, baduela, umore puntu bat badu, topatuko ditugulako 3 galtzagogi, protagonistak direnak, Pintxo, Potxo eta Gazpatxo iratxoak, eta haiek arazo bati aurre egin beharko diote, ez? Gabonetako opari guztiak desagertu baitira, eta haien bila hasiko dira, ze Gabonak oparirik gabe pentsa ezinak dira pertsona batzuentzat, eta horretan saiatuko dira liburuetako pertsonaia ezberdinak deitzen, eta haiei ere laguntza eskatzen, haiek ere opari bat ekartzea duten, eta gero hortxe. Ez dugu gehiago kontatuko, baina umorea izango da, dantza, kantua, magia eta borobila. Eta musika, zuzenean. Ze askotan antzerkietan musika edo grabatuta eramaten da, eta musikal honek daukan berezitasuna da, iratxo horiek laguntzaile berezi batzuk izango dituztela, eta horiek musikariak izango dira. Efektua sartuz, kantuak sartuz, ere noizeinka esan ez ere, bai? Bai, parte hartzailea da saioa, eta gainera, nik uste esanakoa borobila da hitza, ze borobil egin dugu, soinu efektuetatik hasita, denbora guztia musikariak ere prest daude, adi daude, ikuskizunaren parte dira, guk ere ez genuen nahi, ikuskizuna planteatzerakoan ez genuen nahi musika talde bat iskin batean eta guk gurea egin, eta bestietan parte hartzea bakarrik. Ez bizia da eta oso ondo bai. Eskola Musicentzat imaginatzen dut estreinaldia Irunen bertan egin ahal izatea berezia izango dela, ez da? Guretzako berezia da, gainera gure ideia zen hasiera batean CBako liburutegian egitea, horregatik gidoiak dauzka, liburuia aipamen horiek eta. Baina udalari edo kulturari aurkeztu genionean proposamena, haiek esan ziguten preste egongo zela CBA Irun zuzeneko estrenatoki berri hori, eta ea nahi genuen bertan estrenatu, eta egia esan guretzako plazer hutsa da. Baina ez da estrenaldi bakarra bertan izango, ez da, Joan? Ez, aurre estrenaldi bat ere egingo dugu, abenduaren 6an, Saran bertan, nire egian, beraz niretzat ere berri ona, oso pozik, eta izango da pixkat beroketa moduko bat, Irunen kalitate handiko zerbait eskaintzeko nahiarekin, eta oso pozik gaude, oso pozik.
Hori da, Gabonen atarian izango da justu eta ondo aipatzen zenuten moduan, Gabonekin loturiko gaia landuko du musikalak, ez da? Bai, bereziki nik uste materialismo horretatik aldendu nahi dugula. Askotan, ez, esaten da, ze nahi duzu Gabonetarako edo? Azken telefonoa, edo patinete bat, edo kotxe bat, edo... Eskatuko diozu olentzer hori. Eta karo esan genuen, jo, opariak desagertuko balira, ze gertatuko litzateke, ez? Hori da. Zer egingo genuke? Eta, saiatu gara erantzun horri, galdera hori erantzuna. Eta azkenean, ikuskizuneko protagonistak zentzu batean dira pixkat gizartearen isla da, ez? Opari guztiak desagertu dira, eta orain zer. Ea nola auge egiten dioten, eta bakoitzak ere bere oparia topatzen duen. Zaila izan bardu horrelako emanaldi bat zerotik sortzea, ez da? Lan handia da, baina egia da oso ongi inguratuta egon garela, gu hementxe gaude, baina gure atzean ere beste pertsona asko ere ibili dira, eta egia da, gidoia idazteko ideia izatetik, eta ja entxeguetara sartzea ja salto bat dela, ze gidoia idatzi behar da, finkatu behar da, gauza batzu adostu, abestiak aukeratu, moldaketak egin, entxekuak egin, jantziak topatu, dekoratua. Lan handia da, eta esan dako, urtahiletik gabiltza ikuskizuna prestatzen, beraz, lan handia da. Eta konta iguzu, zein publiko motarentzat pentsatua dugu, naiz eta aurreratu diguzuen, publiko zabalarentzat egokia izan daitekela, ez da? Nik uste familian ikusteko ikuskizuna dela. Bai. Denok disfrutatzeko. Gainera, publikoak nik uste ere antzerkian zehar parte hartzeko edo musikalean parte hartzeko aukera izango duze. Abesten ditugun kantuak Gabonetako kanta tradizionalak dira. Orduan, publikoarentzat egiten ditugun galderaz aparte, musika ere ezagutuko dute, efektuak ezagutuko dituzte, liburuetako pertsonaiak oso ezagunak dira. Orduan, nik uste familia osoarentzako izango dela. Eta aipatu behar dugu, euskeraz izango dela, hau ere garrantzitsua ez, nabarmentzea. Bai, egia ezan ez genuen bestela planteatu. Euskarazko ikuskizuna da, haur eta gaztei eta familiei zuzendutakoa, eta ikusiko dugu. Gabonetan ere euskarazko kantuak baditugu, egikoiak direnak, beraz erabili behar dira, eta hementxe nik uste euskaratik eta euskaraz sortutako proiektu honek plazera ere sustatuko duela bai. Eta konta iguzuen, non eskuratu daitezke sarrerak edo pixka bat emanaldiaz gozatu nahi duenak, zer egin behar du? Irungo emanaldirako sarrerak lortzeko, udaletxeko agendan sartu eta bertan aurkitu daitezke. Hori da, leku mugatuak dira, beraz, animatzen dugu jendea lehenbailen adibiltzea eta aurkitzea. Bi pase egin ditugu, orduan, igual... Aukera izango da. Lekua egongo da denontzako, baina etorri lehenbailen. Bai. Horixe da, eta bukatzeko bikote konta iguzue, nola animatuko zenukete jendea bertara juteko edo ze mezu bidaliko zenieketen pixka bat sarreren erosketa hori arintzeko? Nik uste dut ikuskizunera etortzen den orok sentituko duela Gabonetako gozotasuna, aterako dela edo behintzat gu ere saiatuko garela igibarria transmititzen, gozotasuna, musika, kantua, dantza, maitasuna, laguntasuna, zer gehiago. Hori da, nik uste etxean egindako ikuskizuna dela etxekoentzat. Orduan, guretzako plazer hutsa da Irunen eta baita Saran hau zabaltzea, prozesu oso polita izan delako eta jendearekin partekatu nahi dugulako. Guziz. Hemendik eskerrak ematea gelditzen zaigu soilik eta nola ez, jendea animatzeera, hori zuen emanaldiaz gozatzera jun daitezen, eta zuekin partekatu dezaten une goxo hau, beraz, mila esker eta zorte on guztia. Mila esker zuei.